Zer moduz? Ondo eta zu? Ondo, hemen txego izian goiz. Ni Mikel zu? Gaizka. Gaizka urte askotarako. Berdin. Zer martxa? Ez nebi ahitxin naiz. A primera. Ba, gozaltzeko. Ba, no, ordu honean, etorri naiz urrun. Oso urrun ean. Laguntzea badaka, Gaizka? Ba, hartu nahi zuen, ezako eta otari. Bale, hartu. Oxe, ba, venga, guazen esne hartuta, guazen. Etxando letxe, esaten da bezala. Hala, Gaizka, guazen, bai. Aurrera. Guazen, do, mila esker. Ja. Bueno, Gaizka, eskarrik asko zure etxera gonbidatzea gatik. Ez roti. Bueno, hemen txedoka besnea, ez da? Bai, japa, hemen txezeri eta zu kirolari txuro dakazu. Zata, kirolari edo beste... Kirol ez diketako irakaslea. Ai, ba, bale, hemen txe, Gaizka, egun ondo azteko. Ja, kirol egin dugu. Ah, kirol egin dezu. Bale. Osari berezi hartuko dugu, eta hau hartuta gero. Bai. Gero lasai etzan da gelditu, goiz osoa. Vale? Bale, eguna hola ondo aztia, oso ondo irutzen zait. Bale, nire mentxe dut. Bale, mire esker. Bale, mentxe gaude, abartzu zara heldu eta gozaldu eta deskansatu. Beste... Nalekazu gozaltzeko bola? Meka un sos, bola, zer da, molo ontan buru ere sartze zait. Hoi neurri hona da. Hoi neurri hona, meka un sos, hau de gozari, eh? Esnea, oso importantea, kolakao. Kolakao puro, ez neskuit eta ez espres edo lakoak. Bai, bai, kolakao puro. Eta zer gati kolakao? Ba, grumo gehiago ateratzen ditolako. Ah, grumoak atxe egin dituzu. Tokituzu? Bai, ni grumoa gustatzen zait, bai. Nik ere megatuko, bale? Bale. Garbio kartuko du. Hoi da, herri txiki gozari ahundi, hemen, eh? Esen piskat. Piskat gutxiko da izanen da litro erdia edo, eh? Virgen, san. Erdia. Bale. Oto, bai, da, hemen. Hola, eguna ondo azteko. Hoi da. Abre fazil, edo? Ba, ez, bai, abre fazil guztik. Hoi, gure izekin hobeto irekitzen dira, bai. Kanti gadea zu jakin gozu, baizka. Ba, ni kolakao oso guztu daukat. Gusten da? Kolakao extra. Bai. Extra kolakao grumo dota guzti. Hoi da. Mintxe dukago. Ez daude gurasoek inguruan ba, kontrolatzeko, orduan ja... Bueno, listo, eta inak bultak eman. Bai, bultak eman ez da. Eharki, ba, hau dana disolbitzeko, nahi, goiz oso pasatzei. Ja, zego zu, kolakao misaia, Nire ja prest da, zure ja prest, ez da, egia esan, bai. Grumo kopulu ona. Bai, hemen txe, bueno, pizta kaina manik eta... Baitutu, jan, bueno, hemen txe, bai. Primeran, eta baina... Oso ondo, eta baina, ja, hartzen, jatera, ez da. Ez. Usto honena falta dira, tostarrikak. Meka guiz, tostarrikak. Galletak, bai. Merkatuko galleta txikienak, ez da? Oitako batekin, aralarren borda bat egitea bat. Batzutako eta beste bat niretako izan. Osua! Osua, bai. Osua jaten dezu. Horregatik izanen daba gozari berezia. Ja, eta berezi. Ez, ni flipatuta gatu nahi, zein jenda. Untatu itxendezu edo, sartu edo. Ez, txikitu behar dira, bale? Txikitu. Hoi da. Bost eola hartu. Bai. Bost ostarek hartu bat, jau. Eta txikitu, hori da. Txikitu, barrua. Erditik, galduzun txikina egin. Eta hena ja barrura. Dana barrura. Hoi da. Taula? Taula? Ba, jarraitu hori gu, paketo oso bat sartu behar da. Masa gehiagi balma dakagu, ez nire gehiago bota eta jazta. Un momentu zola, hostia, ez ja amar galletakin. Eta azkeneko ja, guantzatza goiteko, barruan egiten dugu, zabak gehiago txikitzen dugu. Ja, pakatxe oso bota dituzu. Bai? Gaitxe, gaiztakin tostarreka gozautzen eta kolakau eta, bueno, eta bengan guztia. Bueno. Eta azkeneko barruan txikitu, bai, azkeneko barruan txikitu, eroso gara. Hoi da, ahi ba. Eta barruan. Bai, vuelta que nos ciego. Venga, ya pa, vuelta que man. Eta, pum. Geixa, eta beti da nikolako pudin jogu gozaltzen dezu? Ez, bai, bakarrik asteburutan, eta partidua jolastu behar ez banuen egunetan. Bale, ze partidu, ze... Eskubaloian ibiltzen. Eskubaloian, eta egun horietan ez zenun jaten. Ez. Zagatik, pixak gora. Imposible, lehen esan dizuan, gero ja eserita gelditu edo... Karo, hau jaduna janda gero, ja pixka dira eskanzu, ja, mirada, ez da? Tope, geldituko zara. Bai. Hostia! Ze gertatzen da gaizka? Gaur eguna, ba, gaizki hasi dut. Ta? Ba, gaizki hasi dudala. Gaizki? Ezkerreko oinakin jekin ez. Ezkerreko oinakin jekizea? Ta hoi gaizki dago? Ba, ondo ez dago. Ta badakizu eguna gaizki joango dala horregatik? Bai, hori xe da. Konpudu egiteke edo berriro jekitzia badago igual? Seatu gaitezka. Aber, gutxin eskandiatzean. Bai, aber, ba. Bueno, ni egia, esan, zure gelar hamen txasapun izapatakin kentzea badazkat. Hobeto, hola, duzu ea zikintzen. Jo, zintokitan ibili ezko ere. Zanda jarriko gara, hemen txe. Bosta mar segundo pixka. Bosta mar segundo pixka bat. Hola, ba, igual, lehen jekin ez zela, ba, txantxa bat izan dela pentsatu ezakegu. Bai, pixka da, agoina eskarrarekin jekitzen mazea, ja. Ja, guna bat txarto, zelango da. Bai. Eta orduan, ja, mar segundo pasetak gero, ba, berri ogora, eta justo eskubikoa, lur aukitzen. Nahi eskubiko, gola, behar dut, baina, bueno, hotxe. Justo arrebez, daude. Arrebez, no? Eta gero, ja, ezkerrekoa, eta ja, guna, ja. Eta, oi, no, eto? Saiatu, ez da, bera aldatu egiten den. Gero,
Javier, zertzea, pixka superstizioso gara? Horrekin bai, bakarri gauza horrekin. Eta oean sartzeko momentuan gauza bera, justu azkena, eskubi izan arraia. Azkena eskubia, orduan izango litzateke, oia sartzeko. Justo kontrakoa, ezkerrekoa gora, zuek asuan sartzeko eta... Bai, bai, hola, jazta. Ezuk nahiko errezin dezu, ez da, zati, karo, segun zale tokatu, hanka ezkerra eskuina, errezagoa da, hola, autokatu ezko, zaila goda, ez da, zati, hola egin behar animadet, ei, saltito egin behar da, bai. Saltito egin behar da, ez da, hori da, japa, japa. Horregatik badeti hoteletan edo etxetik anpolo egiten duan tokitan, beti alde honetan egiten duen, lo? Bale, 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 gaizkaraen kontxejoa segitu, eta nik ere espero dut egun ondo aztiak, aurra abartzun zeta horretan lehenengo gauza hau izan dut eta. Bueno, ba, eskarek, azu gaizka, emetxe utze zaitut, egun hona izan, hoi bai. Behar dien. Artuko dut, ointxe, zea, txap, emetxe, saltitu, eta eskuinarekin, hori. Bueno, ba, ondo zei, emetxe utze zaitut horien, gero, ja, bueno, ba, ea, gaizkari esker eguna ondo azten dugun. Ostia, meka guen jo, zapatak. Horra, mitzatzen dugun, azten dugun. Meka guen, gaizka, gaizka!